zenba kilometro egin dituzu herrixan zier egunotan? 58 kilometro. Zapatuen 24. Euro gustora, hain gustora daz. Normalien horretara datoz, hori transmitiru itxen da, gozatzen dabitzen nien, zu gehiago gozatzen dozu. Jendia, bai herriko jendia, urteteko bere rutinatik eta bere lekuetatik, eta beste lekuetatzutara fateko, eta kanpoko jendia etortzen dezen, eta arrasateko leku desberdinatik buelta emateko. Erropide topetako, topoko zeuen, ni seguruna topoko zeuela zehoze. Arrasateko Ibai Arte Merkater elkarteak 7. Arrasate blues egin dau. Herriko txoko danak musikatu egina dituzue, bluesa da. Nolabait izenien jasota dauena, baina bluesa ez da bakarrik entzune duguna. Ez. Azkenien nik beti ez dut, gure bizitzan nik radikala ez naz inumez den, eta hemen bez, nahiz eta Arrasate blues eraman, beti iruten dugu, musika beltza hor bidiei dauen musika hori, ez? Edo zein balixo dugu. Arrakastatxua izen da, segitxuan kontatuko dugu, baina ondo pentsatu malimagatu, jolas bat proposatu behar dutzut. Venga. Galdera zerrenda bat prestatu dut, Vale. zein saiatu erantzuten, laburrian, eta aldala zenbaki batekin. Ederto. Adibidez. Venga, ozen. Urtero galdeketan dutut. Zenba kilometro egin dituzu herrixan zier egunotan? 58 kilometro. Zapatuen 24. Oso ondo. Marka ona. Bai. Marka ona. Normalien urtero izaten da gutxi gora bera antzerakoa, bai. Zenba freskagarri, kafe, alkoholik ez? Eran dozu. Alkoholik ez doteraten. Ba, ez doteraten asko bez, ze neko ez dakitzelan eza, baina urduri nahuenien eta holan nahuenien ez doket ez gogoik erateko, ez jateko, ez komunera fateko, ez etxe bez. Osea, batun bat ikusten duztien eta gartzen duztien zerbait, ba hori eraten dut, baina ez di izaten asko ez. Zenba loen jozu, lau egunetan? Lau egunetan, guztira, 12 ordu gutxi gora ora, lau egunetan, gutxi gora bera, bai. Bataz besteko 3 ordu eguneko. Bai, eta eskerrak Mondragon hotelean geratzen azela, eta eskoratzara ez nazela joan behar, eta horrek ordu erditxo bat enbuten duz, fan eta torteko ordu erdi hori, lo egiten dutela. Logistika ondo antolatuta, perfecto. Bai. Eta azkenekua, zenbat bezarka da, zenbat musu? Jo, asko. Hori bai ezin dutela esan zenbaki bat, baina jende asko, bai. Jaso ala emun? Bizitatik. Nik alegintzen daz, gainera, ekipoa, taldeak gotzen da benien, egotia hor, bertan, musu eta esto amuteko, taldeko kidei, eta gero jendia kaletik, asko, jendia oso pozik zauen, eta eskerrak emuten, eta holan, egiz esan asko, bai. Eta zenbat esker mezu, WhatsApp, bestelako mezu? Bueno, bai, sareetan eta holan, Arrasate Blueseko sareetan asko egondia, dendetan badakit fandiela jende asko esaten, beraz, oso pozik. Eta, purtsu bat zabaltxu hau, zelako mezuak? Danetatik da, baina jendia azkenien asko guztan jako. Nik beti izaten dut, azkenien poliki goiez ez dakitez, lurra landatzen, eta jendia bil, beste musika mota bat, deskubritzen, eta, jendia oso pozik dago, eta danetatik mezuak, baina danak, egiz esan, danak onak. Eta musikarixek be bai? Bai, musikarisak oso pozik da. Nik ez dakit nolan, betik etorten dinenuna esaten hau berezisa gala. Nik ez dakit zaitzik dan berezisa, nik ez naz egoten, bai faten naz ikusle moduan, festival askotara, eta lame, nik ez naz antolakuntzan beste festivaletan, eta ez dakit zelan zaintzen da bien. Ni badakit, nik zaintzen ditut, haitxak esatu duen zena, ez? Zu zaindu jendia, zuri guztetuko joztun, zuri zaintzia. Eta horren bidez, gero, holako mezuak bialtzen dira. Gaur be, Traveling Baudeseko mezu bat jaso dut, Toffol Martinek be, eske danak bialdu uztie, baina ez dut justo gaur goizien bialdu uztie,
Basaten, egon diela super gustora, badakotela beren telefonoa, hemen dauzela pres etorteko dozu momentutan, eta hori gozada bada. Ados, bukaran galdetuko zu 8garrenik izango dan, ze pentsatzen dute kontaktuak egin dituzula. Baina 8garrena behiratu horretik 7garrena behiratuko zau. Lehengo guazen 7garrena. Eta inju betik guaion, hasi gara barriketan gu, etxien moru, etxien gauz. Etxien gauz, baina etxekua dugu, gurekin dugun, 3. laguna bai. Bera dalako Aitor Zubiaga, eta musika salia da. Izaten da, nik ez dute instrumentu joten, baina arrasaten gutxi hongo die, bera besteko kontzertuetara fandienak bizitza zuen zier, Aitor, eta onguen be, Arrasate Bluesen gustora. Oso gustora. Oso gustora. Aitzatzen hauen apur bat ezberdin, etxeko kontu ediela eta beste maila baten. Ebilizan hauten. Bai, irudisa itxen dute itxasora doian gentie, aurreko urtietan jote inmersinua, buseua, bonbonekin sartu, eta barrureño, eta urten da bukatu da. Hasi eta buka, ez? Aurten beste zea bat, gozagarrixe igual, baina snorkela etortze jaburure, ez? Tubotxuakin etorreza bazpa. Tubotxuaz eta apur bat urrintxua, horren beste murgildu barik esateko. Baina danetara fanaz, igual, jamak eta pena hundixakin, baina ezin izan dute bukaeraino eta disfrutau, eta baina esate dut, eta Arrasate Bluesa esate dut, zein formatotan gozatu dut zartu dut. Gustoko. Eta Juan Sara jakinda, hauxe ikusi biot, edo Juan Sara, hauxe dau eta bezer dauen. Ez, hori badaukot. Gustatzen jatzu bela. Gusteta jat, sorpresi, Eta, jonek esan dau, teorian hildo bat, bluesaren marka horrekin ikustera goia, eta hartu du sorpresatxo batzu, hain zera esan, ortodoxu ere bestan, guztiz beste kontu bat izendan gauzak ikustera. Eta gainetik bluesa behizen dabe, esan, jontxo, jakin barik ondo ze ikusi bioten, etxien badaki honek ezaun batzu badaz, ez? Dauko figura batzu, urteroko Paul San Martin, eta beste hainbat, beti dakigula, maila zein izango dan, baina gero sorpresak hartzi guztetak jat, eta aurretik ez dut gure izeten, eta hartu ditut sorpresa ederrak. Nipe badoko joera hori, zauketan ez duten kartelak asko guztetan jat. Hori, sorpresa puntu hori, gure guzteko jat edo ez, gehienetan baiezko izaten da. Bakotxak eukitzen dagoelako bere puntutxua ez, zuzeneko ona, Nik tamales urte asko dagoia isa sorpresa barik. Ze normalien nire... Ego handien baten bate, baina nire agenda normalien jada planifikatu da, etxeko gauzak dienien eta etxeko gauzak liberadoko tenien kontortora fateko, jafaten naz, dakizein ikusten, jakina nora noia, zertan noia, gure taldiak ikusten, berdat, urtetik besterako taldiak, eta hola, eta bueno. Aurreko podcastian kontatzen gauen moduan, Jon, hau da, egitaraua osatzen dozue, aurretik, ikusitza zuzenien talde horrek zerremuteko gaitxasun deuken. Nik familiaz taldia ikusten, eta taldia ikusten duten nien, derrepente, etorten jat bururan nun jarriko nauke. Eta hor, jat pasetan hori, ez dut ekartzen. Ados? Ni nau kontzertu bat ikusten, eta derrepente pentsetan dut, hau, Mondragon hotelera, edrun biota. Orduen ja, lehenko selekzioa inda dau. Baina gote mana, nahiz eta guztat, baina ez jate torten burura gure kokapenen bat, urran urterako. Ezerto. Izan dira, lau egunetan, 12 kontzertu, gehi jam session, baina ustailan 3 hasi zan, Bibi Harper zan protagonista. Hemen laugarren lagun bat, eta jaku, eta bere humenez ekarri dute kamisetia. Bai. Ni pentsa betzen. Bere azkenengo taldia. Hau da bere azkenengo proiektu hori da, eta bide batez ez da, bagurtuko dugu hortxe, gurekin lanian dauen Peru teknikari xabe bai, bertako kide dalako. Ibaiak isu batik gabitz, ez da talde honekin egon hemen, baina, boligrafua, eta etorren azterako akaso, izan leikela uste dut. Nik bota dotzut. Ez da lehengo proposamena, heldu jatela, osake lasai. Hori da, perfecto. Baina bera torri da bi taldetik. Bibi Harper bakarkako proiektuan, bera betik saxofoiakin, haize kontuekin lotu izan dugu, baina harmonikiakin etorri da, proiektu experimental bat, ustaian 3 izen zan hori, jaialdearen aurkezpenian, eta Aitor bertan izan zeinen, eta uste dut,
harrapo zintxuela, bete-bete potxikuratu zintxuela. Bai. Berezixe, esaten duguna, alako sorpresie, bueno, claro, neu beti esate dut, ez naz aritua beste aldien, eta orduen ikusten zen, tramankulu askokin, proposamen barritzailea, niretako gozagarrixa, berzino batzuk, klasen berzinoren bat, beste hainbat ezaunak, oso gauza bitxixa. Eta ederra. Bueno, Arrasate bluseko sareetan jarri goen bideo hori, bai Mingo Balaguer eta bai Grek Aizor eta Emilio Arzuaga, harmonika guztiak, esauztien Isabela berekin egotia, erkostea, berak itxen zagoena oso zaila zala itxia, eta horregon ziren berakin esaten, bai, guk hau ezin duguin, jarraitu holan, beraz, referente honek ez da modutzi, bai, olako goza bat, klaru dau, berzi zen zala. Esaten oskune gainera berak, ez da, mikrofonose kanpo, unkitxuta, ez da, jaso zitxula hitze horrek, eta eskartuta dauela, oso esaten dauta. Ez da etorri, azkenengo aldaketa teknikuak tarteko, bestelako posible izan, penaz dau, eta horregatik, geuke, haren parte egingo dugu berroa. Bai, oso eskartuta dau, ato bere mezu pare bat hartu nabaien, oso posik dago, beraz. Hori da. Eta gero berandu hau izango dugu, irudixen laguntzarekin, erakusteko aukeria, Los Galerna taldearekin behizen ezalako, hor bai, harmonikia biharrien, saxofoiarekin, eta, beste toki baten, ez da, taupan, eta horretxe hildukute, baina ondo pentsetan bali magatzue, ekingo gare, asiratik, hau da, eguenera salto egingo dugu, eta The Honky Tonk Losers herriko plazan izen zen, eta, eskemak apurkatik guztetan jako, eta jo nita uste lortu. Nire ideia esan horrekin justo desan hori, ez? Buruak lehortu. Banakizien jendiak ezauela taldea ezagutoko, eta, gauza oso desberdina zen, eta zela nahi toran zeguen, bera kontatzeko zer gertatu zen. Hoxe, gertatu zen lehen nahi txatu duguna, gazen ez daten biluzik, eta letxe, country, eta nondik eta Texasetik etorriko zinonik, ez da, baizea, Bizkaitxarrak, eta Gironako jatorrixa daukon abeslarixa, baina... Arratian bizi da, ondala maru. Horraitxik, eta berriro, bum, baina zeda, baina... Esate dutzu, bai soinu bat eta bai irudixati izango duzu. Bai, presentzia ikaragarrixe. Eta gero asko gertatzen da, nik uste dut, lotute doia, Ionek esan dagoen lehen, haitxatu dagoen horrekin, euro gustora, hain gustora daz, normalien horretara datoz, hori transmitiru itxen da, gozatzen dabitzen nien, zu gehiago gozatzen dozu. Baina hori, uste dut, marka dela casa dela, Arrasate Bluesen, eta hemen igertzen zen. Eta benetan, delizia bat, benetan ederra. Eta esate dutu, neu bakarrik, neu eskerronekuen az generalien, baina, badakitxa presietan, nun dauen kalidadie eta benetan hemen. Baina inguruen bez, alako sorpresia oso ondo hartu zan, Eta gero ez dakit agertoki edo plaza samurra da, azkenien agertoki zabera hundixe da, eta plazi dabe oso zabala da, eta plazia lotzen dugu ekitaldi, ekimen askorekin, egotiarekin bebai, areto batera baldin bagoia, ez bakigu kontzertu batera goiezela, orduen zaiaketan gara, ez da ja gaur egun hain orokorra, baina musikari sari kasu egiten, herriko plaza baten joera samurrago dau berbetako, alakue pasatzen dien izekulako morremuntun doztu. Neupetxen dut berba, Bai. Neupetxen dut berba. Neurrixak. Ostegunien berba asko zan egiten, zaten dut nik. Ze nik, betik hasi biltzen, ez, klaro, berrogota 8 kilometro itxeko. Ninbidie. Eta horren faten azalde batera, bestera, eta pasetan nintzen asko geratzen zuztien, zabiltzela begira, eta baina jo nungua dionek. Jo, euskalduna diela. Egiza da, Arnau, katalana da, Gironakoa da, baina, Arratian bizitan, da Alaska 10 urte, 12 urte, eta hor dabe, eta besteanak, esaten duten, dau Pedro Larrauri, dau Leire, dau Iñigo, dau Ibai García, dau Israel Santa Maria, danak Bilbokoa die, Bilbo, Barakaldo, Bilboko, aldekoak, eske zina, eta
beste 100 metro itxoen hauen eta beste batek sustenta. Baina, seguro, ¿sabes? Bai, lasai. Eta gero, garo, ja, jetxizan nien, jendia eurekin begon zan, eta... Bai, bueno, ni esan zen hori, jonek esan dagoena batzuk ezageta itxuzu, bai García egon zan, igez egon zan hotelien, eta esatezu bere taldiakin, claro, pentsau, eta zagoen, oin, talde horretan, claro, gabiz esaten gero, zelako maila, eske. Eta batzuk ezaguetan itxun, bai, Israel be, baina eguro esan, joder, esaten duzu, ze da, hau. Ero gustatzen gatzu zuri entzun ikusi ondoren eurengana joatia, saludetia, kaixo, asko guztat keinu bat badabe. Bai, tofolekin dago targazkizia, esto guztetan jat, eta nik uste eskertzen da, ni benetan, noia, osea, ez da impostura bat, erosea, ni bukatzen dut... Eurak eskartzen daue, Eskartzen daue. Bai, eurak eskartzen dago, asko. Ixen bat, adibidez, tofoleko pertsona bat, kanpotik datorrela, ez? Kataluniatik datorrela, eta bukatzia eta jendia beregana fatia fantzal moduen. Esan bidai bai, 2 ordu eta piko kontortu den zabiela. Hori antxo fango gara. Hori da, gero fango gara, baina, bueno. Hori asko okertzen daue, eta beste adibide bat. Etortzen da urtero Frantziako fotografo bat. Bai. Urtero etortzen da. Eta honek gainera gero arrazio horik Frantziako egunkarietan eta hor publiketan dau, eta taldu itxen dau, eta bai. Eta atzo idatzi zuzten, esaten, bueno, beti moduen ez, eskarrak emundan egaitik, eta esakizer, eta esan zuten, frase oso polit bat, esan zuten, diferentzia ondixena Frantziakin da, hemen jendiak barre asko itxen dauela kontzertutan. Wow. Eta gero esaten hau sosua garela, eta ez da gara itxen barre, eta ikusi Frantzian. Eta katalanak be hori izaten zabien, ez, jode, zelako gozada bada, jistia, jendia etortia, komentetia, hortik, esteniziotik, kajoira faten afaltzen, eta ordu erdi tardau zabien, jendiak inberbaitzen, eta zakize, eta gozada da, eurendako be bai. Aurreko podcaztian, euki geuen gurekin noa egiguren, noan dejel drinkers taldekua, eta hak esaten euskun, kanpuen oso ezaguna dala, eta bera berbaitzen hauen bai publiko moruen, eta baitzen hauen berba musikari moruen. Da berak embajadore lanak etxen ditxula, eta bihotzez etxen ditxula. Benetan sentitzen dagoelako. Hori esan dut nik baiet, ze askoak idazten duztie, eske ez gonaz noakin, eta noak esan. Osa, bai. Noakin dau, aneuta txikili bat, eta oso kuriosua dela. No, azkenien, Donosti aldien fama ondisa dauko, eta asko abestu dau, eta kriston, hori hartuna dauko. Hori hartuna dauko. Baina hemen egon zan, 2008 bateko diseinuen, jotzen hori iratiko kontzertu, Ferrer Eskaleko kontzertu hortan, eta behin zauen bera Madrietik pasiuen. Madrid zentrotik pasiuen, eta bi neska agertu ziren bere gana, eta zaten, ala, si eres Noa. Eta Noa, como, eske gu egonien arrasaten, eta ikusi dutzen arrasaten abesten, eta Noak esan zuten. Home, si zuzte, lehenoko aldixa da, norbaite geratzen duztela kalera, kalien, esateko zein nazen, eta gaina Madrid baten, arrasaten josauela. Arrasatela josauela, eta esantua, bai. Loko hausak. Olaxa, zizan, hori zuzan bakarrik eguen, baina garak eta jaku bestea 10 bat bai bintzat, eta salto ingo dugu, egueko txera ingo dugu, eta ondo pentsetan male mehatzue, irudi batzun laguntzarekin ingo dugu. Hau da, Slow Times Blues Band. Eta, bada beste marka, eta marka oso poli bat nire ustez, agertoki asko dauzela, ez da? Eta musikarekin, edo, bestelako kultura eskentzakin, lotzen ez ditxugun, tokixak, bilakatzen ditxugula kulturgune. Nazeta usto kritikatxoa badagoela, baina irudixak ikusiko ditxugu, eta zigarrolaren urbiliko gara. I'm a tough skull alive. I walk on fire and I survive. I've been beat up, burned up, pushed around, but they just can't keep me down. I'm the baddest girl in town. Don't mess with my sister, so you go down. Can leave a lot of misery with the baddest girls you see. I used to be a sweetie, but I feel these
zigarro lan. Baina, ez dakit, baina bat daur. Etorrako baina hori, baina txiki bada, Bueno, ikusten da, ez? Iurrietan ikusten da, ebrisa dauela. Uste dut ez gauela ondo jarri lekua. Bueno, euri kontu hortan egon ginen begiralde batera bestera, eta gero zuzkunen denbora ondo jartzen dana, eta nik uste dut lekua ez gauela girotu eta ez gauela jarri behar da moduen. Baina, bueno. Hori izan zan, momentuan irtenbide bat topa behar zan. Hori da, eta azkenien momentu hortan, nahi dozu ateratzea eta dozara kontuetan beste detaile txikotu batutan, eta nik uste dut hor ez ginen oso finibili. Bueno, baina horretarako dauz gauzak hobetzeko. Bai. Gauzak hobetzeko, eta bueno, egin zan aurrera, horrekin bueno, eurak posik ez, urrengokoa. Baterixeakin geratu naz, asko guztu gat. Bueno, badaukaten joera baterixekin fijatzeko berezik eta zelako ondo pasatzen duen. Bai, David Gorospe. Hau 1000 proiektuetan ibilitakoa, baketak estrenan zituen kontzertu hortarako, eta bukatu zabeni, etorri zan niri, zeruzten, tori, nahi dut zuk aukitxean nire baketa hauek. Eta etxien dirudien ez daz. Dirudienez. Bai. Etxean hainbat musikari dituzu. Bai, hori da. Tertulixa honetan behin baino gixotan urtengo daue Ibai semiak. Hori da. Baina, Aitor, baina hori baina bestela... Ione gaitzatu da, egiz esan da, aurtengua apur bat eguraldixa baldintzatutako urtia, ez? Beti horrei begire, eta hemen hori gertatu zen, eurixia hasi bizala, pentsauten ikari zendako, eta zezea dan. Ni horretan bai botako neuke, bai, puntatxo bat arrasaten gaz. Debagoiena, Gipuzkoa, Europa mailan. Izen bat. Gurot esan, bariabide minimo batzuk, baina gure esan, hausnarketarako eta proposamen moruen, kritika ez da horren beste. Baina, olako 8. urtera goiaz, olako kontuek albadaue gutxitxu baldintzatu, osea, domekan ahioz goizien eguzkixa izen zan, hemen eurixa izen zan, toldo esatezu joan. Txarto pasetan, itxuraz ez, usteot nik okerro pasetatela, ikusten pentsauta dabitzela zan. Baina hemen hori da, hori baldintzatuta, lekue, gelditzu zen apur bat, zauen zelaitxo bat erdixen, gazaren zea, eta orduan aldamenien egokitzen, eta pena bat, egize da, euren zaio izen zala, delizia bat, eta beste sorpresa oso, eta nik gero, esan duen moruen, gotenaz, da Ikerrekin egon itzan gitarristiaz, eta, posik ez, eskertute, eta ikusten, Bueno, nik ya, claro dago, ze kartu dute, oza, que ya... Pentsa. Declaración de intenciones, tu dala. Zema souvenir dagotzu, eta zema merchandising erosi dozu? Aurten eurixa dala eta ez dala... Aldatu berri zen dozu momentuan. Momentu asko aldatu dut, eta bestu dut baino gutxio. Zuzten mun denpora horri biltzen. Horretarako. Bai. Ondo. Entzun jon, hemen bota dugu kritika, baina kritika positiboa da. Bai. Alegina egiten dana, sekulakoa da. Bai. Baina aurten, azkenen, nik beti ez den dut, itxen dauenak eta derizioak hartzen dauenak, horre, dauko adibide batzutan onerako di, eta beste dut txarrerako, eta ez da. Hori da, baina niretako da ikaragarrixa, itxen dana alegina, txoko ezberdinetara erueteko. Karo, eske hori dauko, txoko ezberdinetara erueten moduzu, eta karo, hori pestara jaku, ez dauko baliabide neiko errixen olako gauzak itxeko. Eta hori, beti prekario moduen olako ozetarako. Karo, itxetu behar gau, dana plazan edo bide esteneotetan, perfecto, bi esteneotetan, hau gauen kriston esteneozuak, inobe esan buztuko, dana esan perfecto, talan, baina, karo, nahi bau, herri moduen beste herriko txoko lekuetara eruetia, gisa esan horretarako ez gauz, ez dago baliabiderik. Baina, lehengotik 7. pausuik munda. Ez eundat ez bakarriko puru aldetik eta kalidad aldetik bebaitu da barik. Eta, alaxe, hasi inzan, eguako txak, baina hasi bakarrik inzan, zegero jarretxu hauen, daupara fangoare, 11 lagun, Detxarri Bupez eta Patrizia Errekles abeslari moruen, eta itzela, Eitor? Itzela. Beste golpe bat. Claro, ikusti horren beste gente. Bueno, azteko kopuru eta. Kopuru ya, da... Claro, hori adibidez. Itzelen ekartzen zulako talde bat. Osa, estenexo bat bide duzu. Horregatxik jarri dugu estenexo ondizan. Imaginetan da,
hango biztanleak ez dira oso pozik egondalako olako estenazioa handi bat han egon batzuk, ja... Bueno, balkoira urten eta alako estenatoki bat eulan, palkua, balkoio pitxea hori be pozik egoteko bada, Bai, baina, bueno, nik ulertzen dago, baina, bueno, eskenin 11 musiko die, ez dau beste, eruten zu estenazio bat, edo taldia ez dator. Eta ni taldia dakot ikusitza 3-4 bider, eta merezi zauen kartia, eta horregatxik ekarri dugu, hori, estenazio hortara. Bai. Gaina, nik uste hori bai dela leku hor zien horrik. Hone diez austarrak? Ez. Hone nunga dia. Hone bebilungoa dia. Bilbokoak. Hone santutxukoak. Santutxukoak, hori da, santutxukoak. 21 urte doiez, Hori da. dala 21 urte, pentsan zabien, hone zoro batu die. Hone burutik ondo ez da. Zoronak. Zoronak, bai, Eurak be... Nik uste arriba badala, apur bat olan zora isakura tepitia. Santutxuko 20 urte, pentseta ondo, oin ez? Ondala 21 urte, Santutxun, itxia, talde bat, musika beltza itxeko. Osa, imagina zetxez, edozin lekutara faten zinien, esaten guk hau itxen dago, esan guanten, fantaile ez mendik alde batera. Eta hor jarraitzen dago. Zer? Hori, imagina, bai. Dantzan izeben. Bai. Eta gero hemen deigarri zen, talde horretaz aparte, frontmana, Patrizia Bera, Frontmanak kasunetan. emakume, deigarrixa, bezkera, egoteko modua, klaro. Horixe, beste sorpresa, esatu eta nun. Dauket nik argazki bat hortik oso politxa, dauela bera behien, makurtuta, eta jendean makurtuta. Justo hori ikusten da, jende pilo bat, makurtuta. Jetxi zan, gure ingurure, eta neo ginen makurtut eta... Alegin egiten dago jendeakin bat itxekot, eta erantzuna jasoten dagoena jendean partetik. Bai, ni horretan, komentaixo batein, debate bueno, ertz asko daukona, baina, karo, dakabiz esaten, debalde dan kontu bat. Edozein hurbiltzen dana, gure dauena, evidentemente, eta horbe badau, nik uste urtetako lan horretan, badabila, jentie, bere itxen, apurua lehen arrotza itxijakon, kontu bat, hau blusa, eta honek zeintzu di, eta ni hemen ez nien, betiko moruen, ero banoia erosketak, ero txikite ora, baina hor da, ez, geruta gisa hurbiltzen da. Eta ni, bueno, ez dut uste kultura debalde izen bidanik, uste dut. Bat nato zurekin eta... Orokorrian, baina uste dut bebai, debalde izetie beharrezko edala nos bai. Eta alako ekimen bat, jonek esan dago moruen, herriko txoko ezberdinetara. Eta musutruk, uste dut dala balixo bat. Esaten gabitzen, eta, klar, olako jente bat ikusten, teorian, ez dozuna ikusiko Patrizia bat hola, eta, oso deigarrixa da, oso... Eta debalde izatiak butzatu lekek gero? Niretako bai, niretako bai. Uste dut ustargarrixa diela, efectivamente. Uste dut bide baten bidala, eta jente asko hurbilduko dauela alako ekimen bat, eta kasu honetan ikustu da, Arrasate Bluesaren zea bat da, zeinu bat debalde izetie. Herrirako zea bat da, komunidade punto bat sortzen dauena, askotan, mundu honetan nini horretatik beste zehozetara eruten gaitxu, lagunekin egoten zara, ez ezaunak aspaldikuak, lagun berrixak etxeitzuzu, orduen, eta horretarako beharrezku da. Uste dut, bisetara egon bida, baina egixe da, ez dut uste beti hola izen bidanik. Uste dut, gero kultura prestigietako eta aretotan, eta bar, logikamente, netako ordaino imidea. Baina hau, hola, perfecto dago. Amu hona da. Ba, iguazken gabitzena da, jendia, bai herriko jendia, urteteko bere rutinatik eta bere lekuetatik, eta beste lekuetatzutara fateka, eta kanpoko jendia etortzen dezen, eta arrasateko leku desberdinatik buelta emateko, ez? Gure dendak ikusteko, gure tabernak ikusteko, eta bueno, gure herrixa ikusteko, ez? Horretarako dau, hau bide lagun hau, ez? Eta bueno, ni dau, komentazio nik asko usten jatena, gainera hori, Aitor Moreno, mila taldeko bajo eta kontrabajua, eskoretzan dago konbo bateaz, eta arrasaten bai, bueno, gizin bat eskutako konbo bat, eta inzauen aurten repertorio blues bat, eta kartzoan talde bat, Kajoi tabernako urte betetzean, bluesa joten eskutako gazte eta danetako mezkla bateaz. Eta hori lortzia, poliki-poliki, bluesa ez bakarrik izatia, festivala dala, baizik eta eskoletan importantzia mutia, eta poliki-poliki bluesa leku denetan egotia, guretzat kristona horrotasun da. Bai, argi dagoena da hemen jentia esten zabitzeela, ez? Bai, hemen azkenean roka, punka eta oika eta olako gauzak, oso sustatu da, eta
Oin da, bueno, beste gauza bat zabaltzea, Bai. ikustea, eta bai, klaro, Hori da. joitzia. Ez dutu zenbaki bat eskatuko, Bai. Baina sarrera ez dugu ordaintzen, hortaz hortik dirurik ez. Ez. Kamisetak atare dituzu, ez dakik kamisetak danak salduta dauzen. Ondionez. Eta eskuratu leike? Bai, ondion 3 kontzertu daz, eta posible izango ditzake kamisetak eroski. Bertan izango dira, Bai. bale. Aurrekontu honi zelan egiten jako aurre, badakigu arrezateko udala dala laguntzaile, baina da laguntzaile. Bai. Antolatzailea da Ibai Arte, merkatari elkartea. Bai, hori, azkenen Ibai Artek lortzen dauen diruakin, gehi udalaren laguntzarekin, geroko sponsor txiki batzuk, esku bat bat euskula, eta horrekin lortzen dau presupuesto atati aurrera. Ados, urtetik urtera maila eta kopuruak gora egiten dago moduan, aurrekontuape gora egiten dau, ez. Ondan gero eta lagun gehiago daukotzu, ez da? Gero eta meze gehiago eskatzen dituzu, zeupe emuten duzulako, Hori da trukua. Adibidez aurten presupuesto gutxia, fanzan urteko baino, bai. Bueno, baldintzak izendiak, eta, gutxeokin atrabia aurrera, eta gutxeokin atara dugu. Eta igartzen duzu musikarixek interesa daukiela honet horteko eta horreatik prest dauzela euren aurrekontuak atxia, apurate mugatzeko, murrizteko, negoziatzeko, bai dau. Bai, gisa, bai. Badau bat euren katxia esaten dutula eta dela mobible, baina amazazpitaldetik izen da bat. Ados. Beste danak, zure nahi duzuna, Jon, ikusiko, zelan tal, nik esaten ziet, ni nahi dutena da eurai ordaintzia. Hori oso klaru daketa. Ni ez dut itxen aldan eta diru gutxien emutia, baizik eta aldan eta justuen izatia. Eta elegintzen naz, dakoten diruakin, eurei be aldoten da guztia emutia. Hori zeten da nire proposamena. Normalien eurak nik betik eskatzen ziet euren katxeta, eta nik ikusten dut nora inoltzen naizen. Eta ez dut akutxen eazuik. Nik uste dut eurape badakixiela, ez lehen esaten gauen azkenien hau ez dela jaialdi solatu bat, beste jaialdi eta beste areto batzukin komunikauta egone badauela, eta badala nola baitxeko trampolin edo, ez... Ate asko zabaltzeko modu bat. Ez gau erresa da. Zugarrai Gramiko nomietuta, hiru aldiz munduko blues diskorik onena kaleratuta, montua zaben showa, horrek ez dako dirua horrek ez dantzeko. Errealidadea ez dako la diruik. Artista ondixe bak izu emako beretan, naukiko San Juanek eta ikusten die. Aurrekontuak eta horre die, benetako presioak horre die. Gero da, hau da festival de guerrilla, eta nik, eta Guerrillero asko duzelago da hori. Hori da. Oso ondo. Salto ingo dugu beste kontzertu batera, bertan bera geratu zela esan behar dugun arren, esan dugu, alerta naranja, horixa, gorrixa ustuetanak pasau ziela, ezta? Bai. Eta horrek baduko, nola baitxe une horoko tentzino hori, teknikuai zerra enju, zelan enju, naz eta teknikuekin bebakit ondo eruten zaela. Eta asko eskertzen dauela, zu bertan egotia. Ze hori izan dutzu, Bai. Bai, hori zen zama, alegin dugunen plazara eruten, hori, azkenen... Jak elektrik esan dugu. Alegin dugunen plazara eramaten, aterpeako koben plazan, estazion autogien eta iratiko estenetoken, ez daukagun ezebez, baina zuzkonen mun denpora. Ja, desizioak hartu gau benien dana mobitzeko, zizan eurixa, eta imposible izan zen movimentu hori itxia, eta, eta males bertan bera geratu zen. Eta pena ondixena, musikexek. Eurak. Zizan lehenengoko kontzertu holan festival beten zokiela, zatozien oso prestatuta, show nahiko ikusgarri zaukien itxeko, eta, pena bat, baina bai. Eta kostau jakin multa mutia gero. Bai. Bateria Pamplonakoa zan bere bateri titularra eta fanin zan, baina bai Jak eta bai Richie, kontrabajua, bagertu zide jamen gutxienez bi abesti emuteko, euren repertiotik, hartu zabien Ibai Gil, amazazpi urteko mutil bat eskutakoan zabuela nirekin, eta baterien jarri gaben, eta iruen artien josabien 3 lau abesti edo ez dakiz mata abesti, eta, gutxienez eurak zaten zaben, gutxienez
eskertzeko modu bat hau lortu dugu. Bueno, torreko die. Prisioik ez dago. Salto indozu jam sesionera. Bai. Gabar dixan izen die, banan jota. Egu bakoitzia, bueno, berez horre egoten da, jam sesion da, nola baitxe improvisatzeko unea proposa. Bai. Baina egoten da, bueno, apurrate, oinarrixe markaute, eta horre egon zan talde bat, ezta? Bai. Iruñako goimaiako musika eskolakoak, eta tartian Arrasateko Peru altu be, Bai. horrek xaxatu hobeen nola baitx, eta gero ja, eroseinek dauko aukeri, eta tartian zen oso moruan, 17 urteko bat. Jam Bi. sesio honetan, 17 urteko bi? Bi. Egixara, oin zure zemia dator. Hori da. Oin zeik bota. Etorre dut. Aitor ez gaitorretan egon, erretira Bueno, honetan hasiera horretan. Aitor- Bai. Aitor egon zan danetan. Danetan Ni egon tu naiz. botxuak imagino doia Bai, txeko Bueno, ez. ondion... Esan geratu bukatu arte, baina egon bai. Badakigu hor gero Bota hor laurden duzu kronikia. gutxi eta izeten dala, bueno, batzuk terditan Hori da. familien apur bat. Vale. Laurden Ni gutxi bukatzen danetara da beti. fan, bai, laurden gutxi bukatzen da, eta ni Ba, ez bat aurten laurden erdietan, gutxi edo arte zinean. Ondo. terdietan. Eta? Hasiera horretan bazuk ezaguzu, honek musikari eskizitet babe bai. Pentsa, honik Jazzera, esan goneko bai, jasera hori da, jasera Jazza. beste, pentsako Standard esan duguna jazz, zelan, bai. jazzaren ikutu hori, ikusgarrixe. Eta, claro, askotan gertatzen dana, bai aterpen bertan, ero emeretzi, eta marrien, ero bertati bertara. Osea, bertan zaz ikusten, entzute oso isa, teklauan, klik, zarati ez doinua, entzute dozu, ero gitarran, eta orduan, oso ondo. Gero ja zinu kontau, beste... Hogei gutxitik aurrera segertatzen da, nero, aurten ez adotzu dut moduan. Zetan azta kontabi, kontabi. Baina jendia bazkenien, hori, ikustea Itziar Jagüe, Pausa Martín, pentsau. Mingo Balaguer, Pentsau, tanak, gero besten, gero Ibai Bixak, Ibai Gilete bai aparece konzilan berak eren... Eura bepozik egongo di, ezta? Imagínate, Zuzeu che. haitxamorruen Bueno, arrotasun izela, baina eurak... hori da. Eta Imagínate, zu che. gauza bat esango zut, ez da samurra izan bihar. Ez. Eurek ezautuko itxuzte gainera musikarixek. Claro. Ez, eta, bueno, hor da, Peru, ez? Berak zapatuen egon zan, Peru baian jamen jotzen. Ez da bat ere erresa horri biltzea. Eta itzera gaitxatu dauna eske. Grandes ligas. Musikari batzu maiagatekua, estratosferikua, orduen. Eta baina, ez pentsau zein politxe dan hori. Nasketa hori, Hostia, ezta? gazte bat hasi berri hor da biena, ilusioaz eta... Ez da asko zaintzen da bi, gisa esan. Bai, Ez da ni asko semia delako, nimetu, baizik eta Ibai Gilekin behar egon ziren. Bueno, goza bat, ikusten dozu zelain zaintzen da bi, eta ja horrek beste samar bat emuten dago. Eurak esaten da biena, ez? Eta Greka Aizorrek betik aipatzen dago. Guk ikasi dugu gure zaharretatik. Eta gure, ez, hemengoko bidea da gaztia irakustia. Eta gero egon zen Greka Aizor, Emilio Arzuaga, horrekin, danekin egon zirenan mutia jotzen, imagina zelako ilusioa ez. Transmisiño askotan aipaketan da nitza izaten da, baina praktikan ez da... bai. Gura beste jartzen dau bada adibide. Blusa pentsau, eta hori da lanketako kontu bat, jente gaztie hurbildu inbida gitxu hau. Hori da. Ikusle aldetik zer, jente gaztia hurbiltzen da, hasika Poliki hurbiltzen, bai. bai. Baina auspotu inbida bai. Eta holako kontu die, claro. Ados. Da hola xaukatu zen, eguakotxa. Tondi gerak eta jaku zapatu eta domekie. Eta lehen aipatu dugu Greka Aizor, Emilio Arzuaga, horrek euren emanaldixe behin abien, eldukutze borri, baina zapatuan kontatuko dugu, kontzertuaz gainera beste laukeko onziela. Zaterako masterclass bat, harmonika. Eta, bueno, horre onzien musikarixak, Ibaiak izu, bertan parte hartu geuen, eta berak oso gustora gainera, bera badaki harmonikia joten, ustaian iruen erakutzi hauen emoruen abilezia euki badaukela, baina artien berak zaten hauen ez, gozada badala, boixe, gauza, hori da, gauza zehatzak aldetzeko aukeri eukitie. Zu imaginatzen egotia Kajoita Bernan, Greka Aizor, Emilio Arzuaga, Mingo Balaguer, hor jarrita, zuzen lekuen, eta ni ikasle entzunle moduen hemen jarrita holan. Hau zan distantzia, Kajoiko atzeko galdia, baki gudan ozelako txiki. 20 pertsona dako goben jarrita, 20 pertsona fanzien, soldau, eta hor aukitxia alako referente bat, eta gero asteburu zuan zehar, ikusten duzula Greka Aizor kontzertua ikusten, baten zara berakin berbaitzen, edo Emilio Arzuagakin, edo eurak superposik, jendia jonden dela, eta zu
ikusle moduen, eta ikasle moduen fatia, eta olako tipo batekin, egotia, beste kontzertu bat ikustea, ba, imagina jendia zelan zauen. Posik ez, urrengokoa. Hogi lagunentzako zeuen. Eta lanetaikoak ez da? Bai. Zauen jendia esaukula intentzioik ez harmonika ez ikusteko, ez jotzeko, ez baizik eta han egotia eta han zer zauen ikusteko. Eta hori, adibidez, hori bai izan ordaintzen. Hori ordaindutakoa esan. Hori izan ordaintuko. Bai, zen nahi nauen balio bat emutia. Eta gauzak ez diren ordaintzen, balioa galdutzen da. Eskotan izena moten da tatzoiaz. Hilen etxatu duena, ez? Eta gauzak kulturakoak eta egin du ere ordaintzen. Eta hori ordaintzeko zan, ekintza bat, eurak lortzen zaubiena eurendako dirua zan, baina bai nahi zaubenan ordaintzeko, kompromisoetak gutxeko, eta arafateko jendeak benetan ara nahi zauela egotia. Ez fatia batek eta 10 minutu pasau eta bat fatia, eta... Lehen esan duguna, igual berbaitxen hastia. Ordain duzu nien ja... Ja, beste modu ez, ja ez, como ez, hemen nik etorri naz, eta horregaitik etorri naz, Ba, hiru maizu bertan, eta zu horrei... Zalakoak geixo ingo, Ingo zue geixau, ondo. Eta ingo zue geixau, dantza eman aldixak dantza ikastaru epe bai. Indo zuelako urtian zier, eta, bueno, azkeneko urtietan Gasteiztik etorri dia... Lazy Blues eta Ruin Vergüenzas. Etorten dira Berroi lagun, ez? Berroi lagun, bai. Urtero hori be, poliki gero goruta doia. Eta hori portaloian? Portaloian egon ziren hori, arrasateko jende asko behagertu zanean da etxaitzen, eta, jendea oso gustora. Ez dakit jaitorra animo duzen? Ez, horretara ez. Igez eta, esan dut demoruen aurten apur bat, ikustera, nire buruen igual zauen zea, aurten arrimau ez Ez, baina lagun batek kontaostan, aurra be, zehozetan dabil, baina oso modu incipiente baten, hasiera baten, eta pentsetan zagoela, ikustera behintzat, eta tal, moduen aurrek urtin, baina gero zauztan, gozada bat izen zala, handereinu eta gero saludau zauen, bertan egoten die dantzan, gero eman aldixetan, eta zelako ondo berakin, gero berata zauen gozela ikusten beste batzuk, esan orduta erdi eta gozatu dutzabe bai. Euskaldun ope, dantzan itxen du. Dantzan itxen dugu. Bai, nik uste dantzan inoz ondo guela, oin egon da inpaz bat, eta berriro gatoz. Eta guztu duzu alako ekintzak Bai. Kostaitxe jaku, pentsa, herrixen bertan. Zela esan, ni errexea igual bergaran ingo neuke dantza. Ulertzen dut. Geixau kostako gat. Baina geruta geixau, eta dain goxue, dain errexa, eta purba dakizenak eta, astu itxen dago. Bertan dagoela, herrixen dagoela, eta dabil. Eta, bakutzu, asmue, aurrerantzi nintzeko. Asmue bai. Aurten gotapiko pertsona gondie kursioetan da, alegin dina... Zeu kantoratutakoa? Bai, alegin du gare iraien berriz kursosoko talde bat atatzen. Hori da, eta eskatu bitza udalari lokal bat, ez? Hori da, ja itzengo zain jala letxe. Nik apunto dut. Hori da. Oso ondo. Eta azoka bai, gonzan estreñekos. Artisau azoka. Bai, horrekon ziren. Horre nik uste dut... Gaur horrek, gure aldi txar horrek bai baldintu zuen euren merkatua. Baina, nik egon nintzen momentuetan oso polita zaukien dana jarrita, eta nik uste dut oso politxa garatu zala. Jendia be, gero atzaldien egon ziren danta isakan be bai kontzertu, Baskalosteko eta horrego kontzertuko momentu horretan, han egon ziren dantetan, eta nik uste dut gero oso politxa sartu zalan. Ederto. Orden azokie, dantzie, harmonika masterklasa eta kontzertuak. Eta kontzertuak, azteko modu oso politxa izan zen. Hau da, toki oso nadalako, eta zeuke betik esaten dozu, eta gaur esan dozu, tokixan arabera ikusten dozu zein talde. Eta kasu honetan, oso etxekuak dien Itziar Jagu eta Pol San Martin. Baina gura hoien etorri elkarrekin, etorri dauz, omenaldi bat egin hoien, eta horre... Nahar malko batzuk egon ziren, ez da? Ikuslien eta... Bai, protagonisten... Azkenen Itziar hemen 13 urte arte hemen bizizan, gero Astizera fanzan biziten. Eta, horre, BBVko torre hortan beraitak zakon hortz klinika. Eta, ondala 7 hilabete beraita hil zan, ondala 3 aste bere ama hil zan. Eta, gogo askokin zetorren arrasatera, eta zan beretzat 2 omenaldi zaudenan.
bat Betty Smitheri, hau emakume bluesaren referente bat alako, eta, betik isiltasun hortan geratu den emakumeak, ez bakarrik bluesan, munduan eta dozen lekutan, baina, bluesean bebai, eta oso klaruko ben nahi hauela importantzia mutia emakumeai, eta gero beste omenaldi txiki bat bere gurasua, ez? Orduan, kontzertua nik uste dut oso politzen zaubiela, Paulek bere pianuakin, eta bera hotza bakarrik horrekin ja nahiko da olako leku bat jarteko. Baina, karo, kontzertu bukatu zenien apurtu izan, baina esan emoziozko negar, baizik eta negar. Zotinka. Bai, apurtu izan. Egon itzan, baina akabera hori ez, esatu dut moruen apur bat ebilinaz da nera. Alde batetik beste. Eta, bai, berak esan dugu moruen oso berezixa. Esaten duguna, kontrastetako bada, eta pentsa banan hotelien Paul San Martin, hain, ez dakiz zelan esan, zela jotzen dauen edozein gauza. Eta kasunetan askoz be, eta itziarriago ikusti bazan beste gauza bat oso berezixa. Gusto handikua, delikadeza handikua, ez ezaguna da norbaitxe apur bat esaten dagoen aion ezauketara zehitxe hotzue, eta kabera horretara ez nintzen nahi hau. Gero konta usti, baina izen zala... Eta gero politxe izen zen, jende asko fan zan bere gana, eta derrepenteko zen nahi, 6-7 pertsona bere gainen horre... Bezarkatzen, eta mimatzen, eta, esan momentu oso bere zizak. Eta ze politxa dien eguerdiko kontzertuak ez ez? Marianito kontzertua nire favoritua dira. Hori igual da, zahartzea gaitzelako, Zeleke, esperientzia hartzen. Ni eta zaharketako momentua da. Ni gazten nintzen nien esustenen muten denbora. Bai, asko uste jandiri, bai. Osondo. Goiz plazara. Ez barkatu, fanbi ginen Monte Tabernara, baina goia ez daupara. Ze tokiz aldatu biharri zen zan, eta gabizatzaldeko zeiter direta Nico Wayne, Duzant eta Michael Foyson, eta usteote irudisa ditugula. Bai. Go downtown and get some market. You go down the street and old Joe stops at the back. He knocks her down, locks him in the eye. She gets back home, tell her, I'm gonna die. Don't stop and talk I'll tell her I know. I'm gonna break up and send it back. Lord, somebody's got to go. Txikitxo bat, ez da, entzune duguna, bai da, Nico Wayne, ikusi ditugunak, irudi ezberdinak dira, oina hartien komentau ditugun une asko horritzarre jagoa ikusi dugu, Paul San Martin ikusi dugu pianua esan duzu, baina, kolasko pianua dala, uste eta azpimarragarrixa dala. Bai. Ze alakuetarako aurrekontua izen eroez, baina gauzak ondo, gauzak mimota. Bai, hori ez da negozaten. Hori da. Edo gauzak ondo itzen dut, edo ez dut. Bai, gero gainera, soinuan igirriko da, dudabarik aditzuk ez garenok. Ez da gize punturarte igarriko baina ikusten dana, presentziak asko iten dago. Baina, beste kalidade bat emuten zo... Soinu aldetik. Soinu aldetik. Ez dago zo ikusi birik. Ez da berdina. Inleike teklo bateaz, bai. Baina ez da berdina. Ez da berdina, eta beste gauza bat. Hemen teklistiak ikusi dugu, teklauak ikusi dugu. Bai. Ikusi dugu harmonikia jotzen ikaragarri, ikusi dugu jente asko. Bai, jende asko gonzan. Horpenatxo bat, zezuke Monte Tabernan nahi txeuketzun hor. Ze hor deuz eskira oso aproposak ez da? Bai, ze nietate estenado perfektua niko entzat hori da. Osa, zuaitzak, jendia, eskaierak, horbe ibilizanea horregat atzera eta jendia mobitzen eta tipua, eske oso nada, da beste munduko tipua da. Pertsonaki eta musikari moduen.
Eta pena bada, ba, bueno, Monte Tabernan ez itxia. Hori esan da, kriston pena dauken nik horreitik. Bueno, baina ingo da. Bai. Ingo da. Zer ingo. Bai, eta gero, bueno, ba, komentetia, azkenen nik lortu dut Arrasate Blues Band bat eukitxea, eta talde propioa izatea, ez Paul Martin, Fran Serrano, aurten ezin ez da etorri, bueno, beste proiektu askotan dagoelako, eta ez da etorri, baina, bueno, eta Marti Elias, ez? Nietat, eske, medizio bada. Ze nik bakarrik bialtzen zet mezu bat, eta horrekin ja, hasten garen lanien, eta beti da, bai, edozin zolotak egozun bialtzen eta betik bai ez duztie, eta niretzat oso horreza da, gero, ba, ez dauketenien presupuestoak, eta ez dauketenien zelan lortu gauzak, esatia edozin taldeari, dator nire taldea die, Paul San Martin eta Marti Elias, eta esaten dabe, eta hori nahi dut nik betirako. Horten bingokin baso gaten. Eta horten, ba, bueno, Greg eta Emilio, eta Niko, eta, ba, gozaba da, ez, azkenien, karo, hori, zuk taldie propio aukitxia, eta euren servizioera jartzia, eta olako ondixak esaten da izen, ba, bueno, eurak be torteko almen hori txendabe, eta arretan dauzke pila bat, eta, bueno, banietat... Danok iragazi. Hori da, bai. Da zuk iragazin zauen. Iragazi gaben, danbateko iragazi gaben. Zelako tipue, baina gero esaten gara, tipue, ez dugu horatzen bere gitarrista be, ederra. Baina, klaro, talde hori ikusi dugu, Arrasate Mondragon ikusi dugu. Marti Elias eta Paul San Martin zagoelako hor, eta zelan. Baina gero bera berezixe, bera niko hau, eta igarrizan jendie euen zutan, harmonikia urten zan zea zutan, ba, han lortzen dauko energia hori. Bai, positiboa baina. Bai, larri. Baina igertzen da, ezin zara distrairo. Azten da kontzertua, adibidez, hau kontzertua zizan, zapatakin, takoiakin emuten tarimai, pum, eta harmonika hartu zaben. Osea, ja, jarri, eta jendean zaben berbaitzen eta derrepente danak isildu, eta danak geldik, eta sedator da etorri zan. Eta hola mantentzen da, Bai. kontzertu zua, bere jako, ordu bat bi. Bai. Hori da, eta zuka epein baino bisotan esan duzu, ez duzu bukaeria, ez da, normalian agintzen, zenbateko emanaldizimo bidabien, baina batzuk badauz. Ze, agertokia batzutan, bueno, ez segidan, baina bai denpora batera, egoten di kontzertuak, eta hoxe, pasau zan, herriko plazan, ixe, oina buen pago ez herriko plazara, ez da? Bai. Eta Tofol, lehen behurten dau Tofol, ez dakit zeren, harira komentatu dugun, Tofol? Komentatu dugu, eskartuta dauela, eta jendia bere gana jatia, eta komentu horre, meskua, eta hori. Eta zizion joten, 8 Bai. eta jarretxo egin 9. Eta 10 hasi bizan beste kontzertu bat. 10 hasi bizan? 10 hasi bizan, hori da. Eta Fanin Bier. 10 Joni gozan holtzara esaten, bale, esan zen mesedez, abezi bat, esan izen bat, bez, baina, bueno, bukatu zaudien. Zauzten oso gustora zauzela, jarrituko zabiela hor beste bi ordu, eta ikusten zakaen, baiet, hor jarrituko zabiela, ez? Neu minuta dazkat eskuekon dion. Txalu, berak eskatu itxera ban, eta benga, eta berriz, eta, bueno, baina bukatuko, baizea bukatu. Eta segi, eta, bueno, afaixe gaur ez itxuraz, alamenikuaz, beste planen bat ingo, zeuzen pikau, porque, eta segi, eta beste bat, eta, jezeus, pentsauta datorrela, baina lata be, ura gustora, eta gu gustora. Eta harrigarri izan zen, niretako, hau, 8etako kontzertu, uste dut izen dela... Izarretako bat? Bai, baina izarretako bat, hainbat kontutan, bera, kriston maila, eukien, baina, apropos harri itxuri, eta gero plazaren itxuri. Honek, Tofol Martinez... Urtetan, beste maila bat, parkatu dion. Bai, zai. Beteta, osea, ikusgarri izan, zelan zauen plaza, atzaldeko kontzertu. Bai, gero, egiz izan da batzuk afal ordu ezauien bastartuk humoruen, eta igerri izan pitxima eta kaberan, baina kaberan, gero beste bazatorlako, izarra hundixe guazan esaten, baina atzaldeko plazako itxurie gogue kontzertua itzela. Azken izan, estatuko 2008ko bandarik onena, blueseko bandarik onena, horrek ez hariekin zatorra. Pentsau. Osa, izala eozein talde karre hona. Igerri izan. Ezan duena da, herriko plaza haundixe eta zabala da,
Bai. 3.000 pertsona esaten da bezartzen da. 3.000? Hori Bai, esaten da. esaten dago, 3.000. Betxo. Ba, hortxe. Asko di. Asko die, baina Batzaldeko esaten itxura dauenez- ikusgarri Bai, zen. Eta gero, esan dugu, eurek, horraitxi luzatu zabien, gozatu hartzen Bai, bai. eritzien. Bai, Ni gero eurak berakin- jezi zenien, eskatu zabien barkamena, bai guri, bai Euroko bandari, Euroko gunin be mesua barkamen eskaten, basak izien txartun zabiela, beste kontzertua atxeratu zubut zabiela, eta basak iziela, baina, eta zeusten, baina... Emozio gainezka Hori da, inotzien. hori da. Eta hori... Estábamos gozando tanto que era Hori imposible da. parar. O sea, ez bazinen igoten zu cara, la liamos gorda, baina gorda. Gero berak aitxatu zauen, itxuri egonda geldi 3 urtetan eskuko arazoren bat, osea, pentsau. Gitarra jolea. Eta gitar jolia abestu, bueno, presentzia bat, beste bat, osea, betete zauen, benetako norbait, baina gau, ikusten duzu, zuluen egonda norbait, ba, ondion, eta ikusten duzu, bueno, maila horretan, baina ilusioz gainezka, eta hori, eta seguruen gozatu hartzen, ez? Eta behin baino gixotango metodo, ezta? Bai, aurten izen da. Ez garenako la musika iso termometrua bestu Bai, badako eta hemen daku. bai. Eta eukiduzu, oie purdixa tope. Ontxe dauko Hombre, bai, gogoratzen, behitxu, entzuten. baina behitxu, literal, Dauko gogoratzen tofol, eta behitxu zela jarri jaten, Eta aurten izen da oso kuriosua. Pasetagan musika ezberdinekin, ez Bai. dauko zaitxik izen bier, eta alako baten igertzen dut, zea fisiko bat, erreazio fisiko Bai. bat. Eta aurten eukidot Ze politxa dan, Bai, oso. Hau adibidez, oso. hau Ez dakitzu adibidez. zaitxi gaina. Bai. Bueno, badakitzu, osea, sabaiz ikusten, zer benezixa, Bai. evidentemente. Bai. Jatzu pasetan edo zer gauzakin. Bai, Baina eta ez beti gustoko taldiekin. Ez, baina, bueno, hemen dana junto da. Lehen zain dugu berba, estilo desberdinak hau, egisa da, blueseko bidetu desa, baina rockera, Bai, fandia, bai. azkenengo, lehonek oso bluesero ziren, Bartzelonako bluesero talde hortan zauzen, baina egisa esan, disko hontan, bueno, rockera be fandie. Bai, personalia handixe ikuste jakin. Pena asko geratu zen jendia, ze zaubien diskorik ekarri. Ui, Ondion zaubilako atara, eta zaukien saltzeko, eta... Tonfolek eta? Bai. Ni no notan. Bai, Bitu? disko Ah, diskua, parkatu. Ah, vinilua. Ni, Vinilua. parkatu. Vinilua, bai, Bai, vinilua ez. feria. Bai. Bez, jakien importantia da erostia diskuak. Aitor, Importantia da... bon diskuak kamisetak, Hori da, bai. Azkenen, mertxana. nik asko desaten dute, si ez da kamisetia erostia edo disko erostia, ez da kamisetia jarri bizaren edo diskoa entzun behar duzun. Si badakigu da nokoin Spotify eta lako gauzak dakozula eta ja, da, ikusi osuna, eskertzeko modu bat, eta esateko, oie, nire dut zuek honekin jarraitzia. Gero, tedeakin, bueno, ni dauket, igual, ez dakit. Proiektua bultzatu Hori da, lagundu. hori da, ni dauket mila da CD horre txien, eta gehienak edoten Igual zunko CD benbez, aparaturik ez, igual. kotxien, eskerrak. Nabi garbitzen, zede dana. Ni panintzen, Claro. panintzen kotia erosten, eta zanuzten nien CD-ek ezokola, esan erosi kotxia. Osa, nire baldintza bakarra hori izan, eta nire emako esaten, benetan, Jon? Benetan? Eta ez dut erosi Bueno, kotxe bazure bat. mazte ere esan nik gauza bera indotela. Niretako oso importantia. Niretzat oso importantia da. Oso Bai. importantia. Osa, niretzat da importantia, ez da. Bai, Eta lortu naben ekipoak. Baina, bueno, danok ez gaigu morukuek, eta ni goguen dako, tigez, ez dakit zein izen zen, baina bota eban, esan zu, bueno, a ber, zedi, zuik esan duzuen, oin, mertxana apur bat, eske, claro, bizi inbidi, gu bezala janitzen dago, eta... Bai, Horrelako ezin kontuek. jozu akaso, gura beste. Eta orduan esan dago, baina- bitxu ze posa basoz politxe uki aldozu. Guretzan. Bai, Bilera ikusiko zu, baina apur bat, Bai, hartu Hartu CD-a eta hau suposabaz moduen CD-a Eta posa erabili. basoz, eder bat, bai, ikusi no, jo, erabilera Gainera, zeu. gainera oso merke saltzen die gauzak. Bai, Osea, hoxe, izan eta- diela 10 euro, Hori da, zediak egitenak hori da. 12 euro. Osea, ez dala diru bat esateko. Bai. Falta jaku horra apur bat, Bai, eta Bai. gero bat ban ikusteko jendeak lauren orden entzun Hoxe, du. ba. Bai, hori da. Besteako. Bai. Hemen egisa Debate luzia, hori, txiko. esperientzia. Bai. Hiru esperientzia duen, beste pentsakera bat. Bai. Hori bada asko, Bai. Segure gustatzen jaku gauzak ikutzia. Bai. Eta ikutu daigun, eta sarri gaina. Hoxe. Zapatu bukatu enbiu. Bai. Baina, bueno, izarrarekin. Hau da, gauz, momentu baten gauz, tofol joten, aito, ui, Jesus, Jon, igo, olain, jatxi, eta beste batzuk igo. Bai. Eta beste batzuk igo, sekulako kontzertua egin, eta gero, artian be, jam sesionien. Eta ondo petzen bagatzue, atzeko sabrera kontako dugu, irudi semitxartez. Erto. Bai?
zeinen gainean gabitz, beste beste, Zugarrairi buruz. Zugarraikin neuen Traveling Brothersekin, eta gero, Eta Francisco Simón. eta Francisco Simón, ontsa kontek ustezu. Guazen aterpera lehenko. Ze jams motz geratu jakonentza, kontzertua. Bai. Hori da. Eta arzaten Eta, gure claro, bizi. plazan ezauen instrumentu jo, eta pentaz nun joko nik instrumentoren bat. Jam sesioen faten bazara, han beti das instrumentuak. Hori da. Eta dirudinez, lortu zaben. Eta segituan bideoa ikusiko dugu, baina arrazaten gure da bizi. Bai. Claro, eta gero faten bada... A Texasekoa. Claro, faten da aterpera, eta txarrik operatzen dutza, euseko botellak eta lako gauzak, claro, zelan da bizi arzaten. Hori da. Bai. Baina berak ordain ju, beste baketak eskutan hartuta. It's $1 million deal, baby. You said 100 things for the splash. I've been down on it, baby. Yeah, since the day we met. Since the day we met. Since the day we met. Eta goizaldian zan. Eta laurden gutxi bukatu zen eguna. Bai. Laurden gutxi. Egun luzia besteko Ez da gozua. isa puntuen. Ixe puntuen. Laurden gutxi baino goixau. Lusatu zan isa. Hori magikoa izan zen. Azkenien Zugarrai bezalako tipoa, eta baterian Francisco Simón bajoarekin ikusilako gauzak itzen. Aitor Cañibano gitarrarekin, eta adibidez Alain Sancho saxoarekin, Alain Sancho joko zuzendaria... Tofon lusatziaren errudun bat, Izen zan. zigozan azken... Bueno, errudun ez nauke esango, Bueno, ez. bera egon Bueno, esan, arekin bero zauera. 40 minutu egon zan eskailetan egoteko. Beraz, beraz, izatea bera hori, eta... Hori izginen ikusi batzuk, eta gero... Eskontu da egon zan behin eskaileran 40 minutu. Tofola beron izaten zona azkenen gauzti izala. Ez zauen afaldu, kontraturako, eta afaldu zauen euren kontzertu bukatu zan momentuan. Pentsau, koitxau, eta ni bera ikurpi bota. Zupu, ikurpi botaten. Bukaratik hasi gare, baina aurretik amarterdietan, izen zan Zugarrai, Traveling... Laurden gutxitan, zen zan. Laurden gutxitan hasi Hau zan. bai izen zan benetakoa, bestiak berandotzi. Eta kontzertu itzela, baina zieria... Nietat asiria zan, importantiena, honek danak jetxi ziren, eta, bueno, itxikaben momentu bat, ez, jendeak lasitasunaz, eta gazen, Traveling, Francisco Simón, eta neu bera, ane, eskaileretan, eta bera, fanzan bere furgonetara, tezoamen motxila bat, tezoamen kollar, 1000 kollar, eta igozan estenera eta bera bakarrik, ez egin eus esan, jasan mugan, erdi-erdien, mugan, eta esan kollarreak banatzen. Torren guk noak eta nik ditzen dut el corrillo vasco. Bai, hori da. Claro, de repente hori desagertu izan, ze jende guztia aurrera inzauen, urbildu zan kollarrak buelta. Hori da txakuzarri izatea. Eta egon zan, ez dakit, 10 minutu, kollarrak Kollarrak botatzen.
Gero ja jetxi izan, gero banda igozan, hasi zen joten, eta gero bere igozan, baina igozan artista moduen. Baina ja lortu zaben, hasi aurretik, danak aurrean, izan egotia. Gero hasi izan emuten bere kontzertua, eta de repente, banda geratuen zauen, eta esan zauen. Si ez zabitze dantu etxen. Edo etxen dozu edantzan, ego nik hoteleran oie. Si gaina hotela hor bertan dauket. Osa, ni hotelen Mondragoen nau, hor benau, osa, ban oie. Esan jende dantzaitzen, eta, bueno, ja, jendea geratu zan kontzertua, eta dantzan, zu eta zu, ez zabitze dantzaitzen. Listia pasetan, hemen. Listia pasetan, hola itxen zan kontzertua. Bai. Hola itxen zan, eta zu. Eta, bueno, hori bek, irutu zaben dana, eta jendea zaben hor, niri ez ebez esatia, eta oso... Bai, esenatok ixe da, minetan zauen. Bere, hori da... Basak ixen, hori beste maila baten, bai, oza, gure esan. Baina gero oso urbila eta oso gozu, gure esan, ez, ze batzuk igual dibo zea bat euki aldau, urrinera behintzat, inundik inora. Baina lortzen zauen, baki, basaukon errestasun bat, eta seguramente esperientzia sobran. Dibo izan eta jamera fatia, eta han jotia ja, hor jak entzon hor dut. Holako tabernatxo baten, fatia eta jotia. Bai, baina ni plazan tofol ikusten nigula, ondotik pasau zanien dibo bat ikusi nagoen, bere gorrote jan horrekin, bere altura horrekin, bere gorpuzkera, zigarro puruaz, eta nik laguntzaile izango zen, baina guardaespaldas, moruku, hartzedotasula, jezeus, esatu sustu, eta baina ikusgarrixe tipu, hola. Handixe aspektu benetan orduen. Danetan. Baldaro eta mapiku, 180 kilo. Bai. Ez que hori arrezizatea baina. Izerdi pizka behin zauen. Bai, ikusgarrixe. Eta hor, anekdotatxo bat, ez da, problemiak gauen, be maleti egin da, eskenin nahi eusan, da eskerrak zezeko izaten zebena. Erropi topetako, topoko zeuen, ni seguruna topoko zeuela zehose. Zehozer topo zabien, ez dakitze nun... 2 metroko baten izarakin igual zehose. Zehozer lortu zabien, Giroko hauen zehose. Lortu zabien, beharren, lehenoko eguna bere erropaken itxasaben kontzertua, arrasaten izan, ze maletak arrasaten heldu ziren. Baina lortu zabien ez dakitze Salamankako korte ingeles baten, ez dakitze, lortu zabien, eta jakizek zerbait lortu zabien, esan bere ropa. Garo, arrasaten zauen bere ropakin eta gertzen, esan. Esan, neko, garo... Gustora jartzakon, bai. Hori da. Guztua gaizu erriketan, baina onde honen beste egun bakerak eta jaku salto ingu. Salto ingu, eta lehen hau haitxatu ditzugun Emilio Azoga eta Grega Eizor, masterklasaken lotu ditzugunak, gaur geurekin ez dauen, baina izendan Ibaiak isu txalotu egin hauiena, eta horreik egon ziren, oin despista benaz, 1990ko azotetan. Aproposa tokixe? A ber, tokixe bai da, aproposa. Egoen ixe ez horren beste igual? Nik esango nauke, Gelmako jaiko misioak, atzo bilaldu zute mezu bat esaten pasa bat izen zala, pila guztua jakela kontzertua, eskerrak emuteko, beraz, nik uste dut horre... Bai, baina lehen haitxatu dut apur bat hausnarketarako eta hobetzeko, azkenien pentsau, zea guztia, asteburu osua, eurixan bildur, eta hemen posik ezalako hasieran eguraldi ona, lainotute, perfecto, baina gero euskixe urten zen. Euskixe urten zen, eta pentsa, hortengo zea da, irudixa da, harmonika zutan. Greg Haizor alako baten harmonika aldatzen zauen, honi dauki hainbat eta doinu eta aldatzera, fanzan hartzera bat, eta literal zan, zutan euen harmonika, ezin zauen heldu, zan, bueno, probau biot, baina, karo, berotu zan, metalesko zan, hor guro zan. Toldotxo bat, iruitze jat horrek euren duintasuna, esate otu, ni igual okerra pasetan, gero eurak, egon zien, denpora hemen be, kontzertu luzi, ederra, baina, esate oso, Pantxo, ez dauki zaitxin bero hori pasau bier, itxura baten, ez? Orduen, lekuenetako, ukixa ez urrengue. Vale, datorren Zabala, lekue, baina... Beixo, apuntauta hori. Baina olako, ez dakit lortua. Ni hori kanpotik, hola. Estenatoki arazoa da. Ezkenien olako estenazioak abizu, eta ez daz. Edo alkilatzen dituzu beste enpresa batetik, edo erosten dia, edo... Baina hori ja... Guk ja... Hori udalari daukixo.
Udala prest ikusten dozu. Bueno, udalakin harreman oso Izan ona dozu dauko, bai. Eta... Jaialdi xen egunetan be bai. Bai, adibidez, zapatuko xien nik Maiderre kanpuen ziguen, eta mezu bat bialdi usten, abertzeran dana, eta bai, eta Jaime be komertxoko Bai. konsejala, kontzertu ez dut ezaten dan eta etor moduen, baina askotan ikusi dut bai, eta bai. Relazioa oso ona da. Oso ondo. Ez ni berriro, hobetze aldera, gure duzan, baina iruditzen kanpotik, bueno, toldo bat ez dakit egingarri zean gero. Osea, adibidez gero, eskertzekue da, esaten duguna, hurbiltasun hori da, esenatoki txiki bat, bertan zaz, ni halako baten hainbat lekutatik ikusi nahi, bertatik San Martin ikustia, berriro, eske, gozatu dutza da, eta abar, baina eurok esatik, takitxe. Eta ze poletxa dan, ez da? Angulo ezberdinetatik ikusi alizetie. Bai, baina ez toki batzuk alkilatzen diena, bueno, karo, saldu beha itzen die. Diela, gure darima moduen, baina itxita zela goiti. Ba hoxe nabil. Osa, boro biltzua dienak, oso politxa dienak, baina gertu da zenak. Ez da zaiti hori gure nagoetan galduarik, ez nauke gureko galtzike hori da. Ez da, plazako estenetoki olako handi bat erosti, baizik eta beste moduko hori. Bale, 8. erronka. Hori. Eszenaroi politx gertuko hori. Gusto jako. Hori ba puntuta. Bai, zuka punta. Oso ondo. Domenkan jarraiketan du. Eta bideotxo bat Ni komenta, barkatu. Ni komentago nauke, hori, gure aurtengo kartelien eta kamisetan harmonika zutan zauen, ez bakarrik zutan berotasun horregatik, baizik eta momentu baten Emilio Arzuaga, Greg Aizor, Mingo Balaguer, eta Niko Gaitu zen, danak batera nota desberdinekin bakoitzak jauten harmonika, batzuk amplifikauta, beste amplifiko barik, bata bestia ipasuen muten, eta, masterclassen esplikazioa bien gauza bat imizabiela, eta horregon ziren egiten, eta nahiko berzisa izen zen. Bai, izen zen, itzela izen zen. Laurak ikustia, gitarristi bigon zen, Bai. Osea, eske olako lujo batzuk, imposible. Bai, esken nizauzen zazpi, estena gainen. Zelako zazpi, gure zen. Bai. Magia, luxua, hainbat aldetan urten dien hitzak dudabarik. Eta luxua da, talde bat aspaldi joten eguena, 2 urte emanaldi bat ineuena, eta nola baitxe euren etxe daukien taupan 20. urteurrena, eta gabitz, arrezateko Los Galerna taldeari buruz, eta uste badukula, momentutxo bat. Los Galerna. Oso berezisa. Zur musika. Claro, bai. Hau da, blues, sur... Bai, hemen, claro, ebrak oso posizio zen, hemen jautia, baina, jokin ja egon da aldi batzutan, Moreno be bai, Ibai behin dau, Iago egiz esan ez dala egon aurten zan aldiz, baina del Balentzat oso berezisa esan. Claro, Mexiko bizida. Eta etortia, eta Arrasate Bluesen jotia, eta ikusi uste nien kaletik, ezaguketan nauen, kontzertuan ikusi dugu, baina ez bakoen harremanak, bere anaiakin asko dauket, baina berekin ez, eta zuzen etorri jaten esaten, eskerrik asko, da nietat kriston ilusuen zuzten Arrasate Bluesen jotia, nietat Mexikon bizita eta horrik kanpotik guztia, beretzat importen desala, eta oso posik zauen. Aitor, itzela. Bai, itzela. Eta espektazio egola, esango nuke. Bai. Herri mailan, herri claro, mailan. Los Galerna eta Los Acapulco, teorian, izarra, eta haitxatu duzu, beste musika zea bat, sarf horretan,
baina Los Galerna etxien. Eta nen esan duguna, baina hau sortzen da, apur bat dinamika horrek, ikusi izen dugu jokin, jam sesionetan, beste talderen batekin, Arimasolekin, ez, ba hori da. Aitor, ikusi dozu eselako barri, bideo, jugan. Importantiena. Eta espetazio hori eguen, ikusgarri zauen, eta upa ingurue, eta etxeko gentia, eta feedback hori, ez, alde bate eta bestera. Eta ni Ibaikin komentau nagoen, gero, zelako, enpastia, zenbaten zaio inozu eta. Bat? Baizea. Bat, ostoguna amarrien. Errixen. Horako espetazio eta gainditxu espektatibak, edarto. Horretxa bere etxeko lanak zituen, baina, bai, egisa da. Bai, usteak amarrien, saben. Hori da, gaina eguenien, hori da, amarrien. Osa, kontzertu baino irugun lehen hau. Hori da. Hori da zeo baukielako. Eta ikusten da, proiektu askotan jarraitzen daue, eta herrikuek izatiak, eta herrikuak hori patzia, hori politxe da. Bereziki politxe. Bereziki politxe. Eta gaina, eto zen, eloste Acapulco, Lagunak, musika estilo bide beretik, galderia da zin, izarra, danak izarrez. Ozer? Boa, es que ni ez Los Galerna, es que hori da barruen dako zulako. Nik Los Galerna dela urte asko ikusi nagoen, eta beti daukete gauza berezi bat, euren, bestiak oso nadie, nik ez dut esango zer, baina, niri pertsonalki eskatzen mostazu, eta dizen zan itxela. Bai. Askotan izaten da, zein jotzen dago lehenko apur bat erakusten dago hori, zuk esatuz hori, nik kasuen aldatiko nagoen. Igual domeka izen dabe, txartobez, baina, pentsetan dut, hombre, Lagunak izen dabe moldatuan izen zala, porque ni uste dut espetatiba zagoela herrixen Los Galerna ikustera. Los Galerna ederto, baina bestemu baten, Los Galerna pasan, eta apur bat desinflauen ginen apur bat. Eta Ibai ikustia saxo tenorrakin, horre beste puntuetan moten dautza. Zelan joten daben saxo tenorra Ibaiek, beste puntuetan moten. Eta bero daukien estetikia, horrek bultzaketan dau. Bueno, besteak maskarakin joten dabe, pero... Baina, ez dakit. Ez gare... Ez, posgarri xe oso. Oso objetiboak ez gare. Ez gare, baina egize da, esaten gabitzen alen, herrixen eta dana kanpoku izen barik eta hobe importanti da. Bertakuek, eta ze posik, eta ze eskertuta, danok eskertuta. Baina ja beste plus badauko, bertatik bertara. Herrikuek. Gube irriparraekin hasi gara eta irriparraekin jarraiketan du, baina minutuek aurrera doiez. Eta, egisa da, 7. Arrasate Blues jaialdixa bukatu da. Baina ez. Aterkina zabalik eta ez eurixa. Ingo dauelako baizik eta ustaia bukatu bitxartian, beste 3 kontzertu. Eguenetan izango da, eta oraingoan zeingo dugu. Esan ingo dozu zein dan, bideo zertuko dugu. Bideoa, ez? Venga, bideo. Venga, basan bideo guztien. Da, zuzeneko bideoa da. Kalitate aldetik akaso ez honeixa, baina... Baina merezi dau. Balixo dau ikusteko zer ikusi aldogun. Like somebody that wants to hide. Aneleus. Aneleus. Formato horretan etorriko da? Bera, gitarra eta bateria. Hori da, horre abestia inglesez dauela. Baina bai itxen dago euskeraz eta bai itxen dago erderaz. Donostikoa. Donostiarra da. Donostiarra, bai. Noan itxeatik kriston auto daukola eta noak ez dema dau. Noak ez dema lema dau, kasiongo dut aguz, horreta badaki. Hori da. Zazpitxarritan izango da hori, Mondragon hotelean. Bai. Terrazan edo barruan, ze barruan be oso toki politxe dauko, Terrazan. Eura lixaren agenez. Ez, honen bidau. Ez, honen bidau. Hori kontrolpeian dako. Listo. Zapatuen dauketa duda bat, baina guztegun nien nuen. Vale. Orduen, esan duk, eraketa jaku hau, eguen honetan izango dana. Hau be bluesetik alditzen dugu. Vale. Hau rock, estilo antzako bat dauko, oso berezixa, baina, hemen pertsona bilatu bio, ez? Azken bere puntua. Vale. Uztaiak zazpitar dira. Hori da. Hori da. Eta oin, nora hoiaz? Emeretixen, plazan, zapatua, estena txiki baten, bebai zazpitar di, etorriko domingo Balaguer, indau hemen banda txikitxo bat, eta horrekin etorriko da, Jonera gitarran, Freddy Pelaez teklauan, eta Gorko Tamendi baterian, eta, zaukien fetxa libre bat, horre, zaukien
nun jarri hori, eta esan, bueno, etxien. Hori zapatuen. Hori zapatuen. Bai, Hori da. eta gero... Niko Balaguer ez da fan. Ez da fan, hemen, ez. betxu. Ez que ez dut munden poreik. Ez dut. Hemen geratu. Hemen geratu da, bai. Bat baino, geixo, hemen geraketan da, eta lehen esan du zugarraetik hemen gure deula bizi, baina... Nik Bai. uste bate baino geixo gure deula hemen bizi. Bai, Hori da errixa saldu, Claro, bai, azkenen hori da. Azkenen, eurak hemen dikurten denien, hemen egoten badi aste bat, eta beste kontzertu behatzen badau, eta, bueno, hori da ideia. Eta geraketa jaku beste bat? Suitzeda. Suitzeda, funkera doiez, Cherry Poppers movida hortara, tal. Vale. Eta, leku berdina, goiez, taupako lekura, bai. Uste aian 24an. 24an, zazpiterritan. Irurak, zazpiterritan. Hori da, zazpiterrietan, hor ondun juzu. Bai. Ordu baten jarri, Bai, ja ez datu dagotela, bakarrik bai, sartzeko. neurona badagotelako, eta ja ez duzten guten gehiago, eta ja, hor, Claro. simplifikauta. Eta honekin, momentuz, ustailekua bukatu Bukatu. da. Baina horrek ez dago esan gure, 2025 bukatu horretik, besteik ez da nik egongo. Edo? Eso ez nauko esango, es imposible esa... Mendik, 2025 bukatu arte, gauza asko pasolaki. Aitorrek eta ni badakigu, egongo dala, geixau. Zein mombitze guztiak? Zorren bat eukiko. Zorren bat, gaina zorrak izate txukerak, baina... Hauria, beti dago ez zorren bat, betik. Bueno, eskerrak... Zorrak izaten die, adibidez, jak elektrikek ez dauela jo, teko aukeri euki, et hori da zorretan, ez da inori zorretazula eser. Monte Tabernan, ez da liburalde xegatik. Ez da egon, Argi Ez geratu da da, nola bidien behizen alda zorra. hori da. Bai, ez. Hori da, zorrak alde horretatik, Zaldik, bai. Hemen kontuek garbi da. Bai, monten zerbetin biu. Zakit noiz, nola, zelan, baina zerbetin bida. Ez dut itxi bernik urtian egon barik. Vale. Ez. Eta gero, bueno, jak bere kontzertua bertan bera geratu zen, bilatuko lekuren bat, momentu bat, ekartzeko. Vale. Eta nik uste dut hirugarrenak, Slow Time, nik uste dut sala oso posidas, baina nik uste dut beste estenaretu gabi ezabela, eta ez dakit ze momentutan eta nola, baina bideratuko. Beraz, zerbait egongo da. Bestiok eskartuko hori guztia, eta... Hoxe, irriparrekin jarrituko. Hori da. Zein esan gutxe bezkerrik asko, Aitor? Ibai arteri? Por supuesto. Bieda, gidaritza bat, bieda zea bat, hone bieda hau lan asko. Eta batzuk eitxie, importanti oso da. Ez dela jauziko da. Ados. Eta gurotesan, pentsetan laguntzen dabitzen guztio, jone jakingo da, eta igual galdera hori igual, joneko beto. Zein esan gutxe bezkerrik asko? Erritxarrei? Ni geixen bat herritarrei, ez? Azkenien kontzertura fateakatik, zelako ondo pasado dan jendia, dendetara faten diela eskerrak ematen, eta geixen bat jendiari. Kanpotik etorten dan jendia, eta herriko jendia poliki badoiala, ez? Blusa, nik entzuten dut, ez? Kaletik, ez bibiltzen, eta ez da ze dauta, ez oindator blusa. Eta izaten dut igual, 80 urteko bi gizon, ez? Eta oso importantia da, olako gauzak lortzia, eurak ja jakitxea, zertan, hori importantia. Lehengotan esaten zuen musikaz hau, eta gero esaten zauen jasa, ez da gizetik, betik jasa, eta oin blusa geratu da. Hori, ez, azkenien, hori, gero Ibai artei, ez duztilako olako gauzak egitea, nik azkenien ja juntatik urten zen, eta... Bai, hori da, ez duztien ala nahi duzuna, eta nik posik, eta garrazateko da alai, betik euren baldintza barik imposibleako la gauzak itxia. Beraz posik. Eta brigadai, de beti gainien, zesteneoak alde batetik beste erarueten, ez dakiz, eta oket kriston relazioak eurekin, betik superondo, berdin da ekipoa bezkatzea, argiak, estenetokiak, gozaba da. Hori beste hainbat kontutan ikusitxe, komenta hoize dute, benetan, uste du brigada hon badauko. Brigada, nik uste dut, brigada profesional oso ona die, tio. Osa, nietat oso ona die. Eta gaina ardurakin, eta itxemei gauza bat, eta oso seguruz badaude, deitxo duten dabe, konfirmatzeko zurekin, eta nietat gaude gozaba da, tio. Elkarlana. Hori da, hori da, bai. Eta gero, brigadako batean bat ikuste kontzertuetan, niri pertsonalki pila bat guztetan jat. Ederto. Gauza pila bat konta dutxugu gustorazko ongara, hau podcasta usatika ikusi aldozue, ze barriketan egin du asko, eta pozik
Baina askotan esaten da, irudi batek Aitor, dana esaten da, eta topau dugu irudi bat. Hauko. Nik uste dut, borobiltzeko, punto, politxena. Eskerrik asko. Eskerrik Zuei. asko bixori. Zuei. Hemen txe irudixa.